Cocha.info. Hartu gara gaur goizean Iturrondoko enplegu agentzia aurrean, zuzenean Nafar gobernua interpelatzeko, neurri eta politika eraginkorrak egin ditzan gazteon lanbaldintzak duintzeko. Orduan, bai urtarrilaren 30-ko grebaren testu inguruan ohartarazi genuen, gazteon egoera geroz eta prekarioagoa dela eta zaurgarriagoa dela, ez? Eta horren ostean, ikusi dugu COVID-19-aren krisiak geroz eta gehiago eraginkortu duela hori, ez? Eta gure egoera, geroz eta prekarioagoa dela. Eta kalera ateratzea, ez? Eta gazteak batzea, gu izango garelako gure etorkizuna baldintzatuko dugunak. Horren aurrean dei egiten diogu Nafar langileriari eta gazteriari irailaren 26-an eguerdiko 12-etan egingo dugun manifestaziora, Foruen plazatik aterako denera. Bi mila eta 2014an LAP eta Ernairen artean aliantza sendo bat osatu genuen aurreko krisiaren ondorioei aurre egiteko eta sortu ziren aukerak baliatzeko. Orain koronavirusak eragindako pandemiak beste krisi batean murgildu gaitu, sistema kapitalistaren krisia bizkortu egin du eta ikusten dugu beharrezkoa dela berrirore gure aliantza berritzea, indartzea, sendotzea datozen erronkei eta datozen egoerei aurre egiteko. Esaten duguna da Nafarroko gobernua gazte beharraz eta gazte etorkizunaz arduratzen ez den gobernu bat dela. Enpresaren alde egiten dituela bere ekimen guztiak eta hori da hain zuzen ere gaur salatu behar duguna. Iniziatiba politikoa hartu behar du gazteak, gazte langileak defendatzeko eta ez aldiz Siemens Gamesa ikusi dugun moduan izatea enpresen eta enpresa buruen bozeramailea. Hori da hain zuzen ere gaur mailaren gainean jarri behar duguna. Eta maitzeko azpimarratu nahi ditugu aliantza honek dituen helburuak. Lehenengoa da gazte langileek beraien eskubideen aurka jasoko dituzten erasoi aurre egitea, mobilizatzea eta aukerak baliatzea. Bigarrena, testuinguruak ematen dituen aukerak esan bezala baliatzea beste eredu baten alde, hor dago gakoa, guk esaten duguna da pres gaudela elkarrekin lan bat egitera, baina lan hori jendearen bizitza erdigunean jarri behar duela eta ez aldiz interes ekonomikoa. Eta maitzeko, gazte belaunaldi berriek borroka honetara batu behar dira. Sindikalgintzatik sustatu behar dugun borroka honetara batu behar dira eta hori da ere bere baitan helburu bat. Horregatik esan bezala mobilizatuko gara irailaren 26-an, 12-etan Foruen plazatik, benetan martxan jartzeko eta kapitalak eta elite ekonomikoek krisi honi irtenbide bat emateko ezarri nahi diguten gidoia paperontzira bodatzen eta beste gidoi bat, etorkizunaren aldeko gidoi bat garatzeko datozen hilabetetan egoera honi aurre egiteko.